Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Antigoko pelota txapelketara bere 75. edizioan. Gaur aste honetan 3. astean ja sartu gera eta noski txapelketa 2 aste bai hasi zela, baina azkenetara iristen ari dira. Gaur eta bihar finalerdi guztiak erabakita geldituko dira, datorren astean finalerdia jokatuko dira, nesken emakumezkoen mailan ere bai, eta gero larun batean 8 irailaren 2an Antigoko txapelketako bere 75. edizioko finala jokatuko dira. Gaur aditu lanetarako Antigoko pelotalekoa gutxi bezala ezagutzen duena. Pelotari izandakoa, pelotari dena oraindik ere, naiz partia gutxia jokatzen duen. Jaiotzez asteasukoa, berroben bizi da, Xabi Urribieta, arratsaleon. Gustoko pelotalekoa zenuela, dudarik ez daukat oraindik ere seguru hori bai. Momentu on asko bizitutakoa, frontoi hontan, eta rekuerdo oso politak matizkitena. Hemen orain urte asko, orduan lauterdiko batera antolatu genuen. Neguan jokatzen zen, etzen izaten garrerikoena, askotan euria hotzaia seguru, neguan hortxe otsaila martxo aldera, gero udaran egiten den binakakoa, zu neguko nara izan zinen. Bai. Goatzen naizen ez behintzat edizio batean, jokatu nuen, uste da aurrenekoa izan zala. Eta joztikan, baizuk esan dezun bezala, jarripenik etzun izan, pena bat, baina bueno. Bai, oso politia zen hemen lauternin jokatzea ere. Eta bilakakoan bai, jokatu askotan, finalak ere 3 esaten zenidan, horietatik 2 irabaziz. Bai, gogoan dakatela behintzat, aurreneko finala jokatu nuna Andoni Aretxabaletakin, galtzea tokatu zitzegon, eta gero berandu isago, azkeneko urtetan, 2 urte jarraian. Lintzoainekin aurreneko urtean irabazi nuna, eta urrengo urtean jarraian Xabi Telletxeakin. Aurlariaren beti komentatzen dugu, pelotaleku espeziala dago. Bai. Aukerako pelota asko izaten du aurlariak. Bai, oso berezi izatea. Asko aintzeu baitare atzelarian jokuak, atzelariak asko aintze baldin badu, aurrelariak izugarrizko aukera pila izaten du, eta asmatuzko berriz oso politia izatea frontei hau. Horretan nioen, pelotak izan zinela, baina oraindik ere bazelola, behartzana klubarekin jokatzen segitzen duzu, tarteka txapelketako partidu daudenean, jokatzen duzu. Bai, eskutatik eta justu xamarri biltzen naiz, baina normalean Gipuzkoako txapelketan parte hartzen dut. Aurten orezko mailan daukau plaza bat, eta hoxe konplitzen dut. Eta hortik aparte, pasakan eta boteluzean pelota gozoakin parte hartzen. Asko gustatzen zaizu, pasaka eta boteluzean jartzea? Pasakan, uste baino gutxigo, baino bai kosta zait. Gehien bat boteluzean gehiago. Bai. Joku zuzenan nola dan eta oso luzea, ordu desente eskatze ditun kirola dela esango nuke. Zure gazten moran hemen debiltzen zinenean, beti zaten genuen, Xabi Urribietak, kotxe eta zekek asko. Orain ere bai? Orain ere gustatzen zaizu afizioa oso kotxetarako? Bai. Txiki-txikitatik ekarrieten afizioa da, eta hor segitzeu. Afizio oso galestia dela esango dugu. Baina, bakoitzak bere afiziok eta behar ditu eta... Kapritxoak ordaindu egin behar dira. Hoi da. Baina bai, hor segitze dugu. Baina gidatzen ez da? Bai, Gidari ere bitzen zinen? Bai, konpetitu ez, Gustatu bai, baina... Baina trompok eta egin da olakoak eta, Olako bai. Xabi, gaurko pelotariak aurkeztuko ditugu. Hemen txapelketa honek duen sistemarekin 2 multzotan, kategoria bakoitzean, promesatan multzo batean 3 bikote, beste multzoan beste 3 bikote. Eta ligila laburra da, pelotari bikote bakoitzan 2 partidu jokatu behar ditu. Gaur dauzkagun 2 bikoteek jokatutakoa irabazia dute. Multzo ontakoak ziren
Zubizarreta Beñat eta Joel Azkoz, hoi jokautako biak galdu egin zituzten, hoi beraz txapelketatik kanpo. Hemen dauzkagun bi bikoteak sailkatuta daude final erdietarako. Baina gaur irabazten duenak multzoko lehenengo tokia eskuratuko du eta galtzaileak bigarren tokia. Askotan ez dugu jakiten zeizaten hobea, ezta? Aurrenak gelditu, bigarren gelditu, baina badazpa aurrenak gelditzeko. Bai, normalean beti izatea kalkulu gatean nahi hoi, aber nola jongo zaigun hobeto edo kerrago, baina bueno, askotan hobenan ikuste izateala partidu batin, alba da irabazi, eta hurrengoako konfiantzakin eta gogokin gehatzia. Lehenko egunean hemen dauzkagun protagonistak benetan partidu bikaina jokatu zuten. Bi gorriak. Iker Egiguren azpeitiarrako 20 urte dauzka, eta lehenko egunean Zubizarreta eta Laskozen kontra irabazi egin zuten 25 eta Egigurenak 14 tanto egin zituen, hoitatik basakearekin. Eta Aingeru Bernaolak, Mañariakoak, honek 19 urte dauzka, bientzako lehenengo aldia da Antigon jokatzen dutena, eta honek ere partidu bikain bat jokatu zuen, naiz tanto bakar bat egin. Zen ere, lehen esatek genuena, aurrelari batek hemen aukera askoz gehiago dauka, atzelariari askotan defenditza tokatzen zaio, eta gero atzelari askori ere gustatzen zaio, hortxe, txokoan, zabalean ibiltzea eta hortxe erredatu zerbait egitea. Bai, esango dugu frontoi normal batetikan daukan diferentzitako bat hori dela, atzelarik geixo jokun sartu edo jolasea sartzen diala, hor aurrekalde hortan, eta hoire da, bueno, berezitasun bat Antigoko frontoia daukana, frontoi normaletan askotan ez gea atrebitzen edo ez gea atrebitzen atzelarik aurreko joku hortan sartzea, baina honek aukera hori ematen. Gerriko urdinez dauzkagunak, segurunik guren zure pelotazaleak ondo ezagutuko dituzte. Batez ere, Oiartzuarra. Oian Etxeberria, orten Gipuzkoako Herriarteko txapeldun izan zen, Unaslandarekin batera, orduan gaineran nagusia maila jokatzen zuten. Oian Etxeberriak 17 urte dauzka, 1,78 m eta 1,78 cm eta 79 kilo. Eta bere atzelaria Errioxarra Carmelo Loza izatekoa zen, baino ez da Riotobiakoa, baina azken orduko baja da. Elkarrekin gainara ziren Zumaiako Etxaberen dinastian, galdu egiten bere azkenengo partioa, ez dakite 22 eta 22 horrelako ere bat, eta gaurko partidurako ordezkoa. Unax Apeztegia, 19 urte dauzka, jaiontza Elizondokoa, eta segurunik gure zure pelotazalek asko ezagutuko dutena bere aita, Unai Apeztegia. Baikoko, lehengo azegartzeko intendentea, berak ere hemen tornero ema jokatu da, finale batero okerrez palimanak jokatuta, Unax, bere semean, 19 urterekin, beste semeare Ugaitz zelotan ibiltzen dena, urare etorri da, aita hemen da, ama ere bai, hemen beste toki askotan bezalaze, Kastetxo datorrenean, herrikoak eta familikoak ia beti dira hemen. Bai, beste alde batetik nik uste Donostin izate honek eta eguraldia laguntzen badu baita ere, oso plan politia izan lehike baiko herriakontzako, familiantzako, eta nik uste jende desente erakartzeula frontoi honek. Egun hauetan genion, hemen zirazak egin lagun zema sortzen dien, hor gainera muga jarrita daukagu eta bete egiten da. Eta lehenko gunetan, zarari gabe ziren. Azkeneako batzuk gehiago sartu bai, baina bueno, ez. Eta ez bakarrik pelotariak, baizik eta epaileak ere aurkeztu beharra dira. Mikel Txoperen aia txapeketa guztian daukagu. Bere garaian pelotari profesional izan dakoa. Eta Mikel Arroyo, bat zein bestea eta Mikel Arroyo bereziki, profesionaletako Lepligako zenbat partidu zuzendu dituen, zenbat partidutan epaile egon den. Bosgorioetatik pelotekin aurkezpena egiten. Eta hor ikusentzulontzat. Lehen gunean eskatzen genizuen, zerbait esan nahi baldin zenuen eta nun ari zineten partida ikusten kontatu nahi baldin magizuegu, kontatu. Laki lehen gunean bakarren bat bazela Cambrisen, Cardiffen ere besteren bat bazela, beraz, zerbait esan nahi baldin badiguzue, lasai mezua bidali, eta komentatu dugu nondik ari zelaten txapeketa jarritzen. Eta hemen gu askotan azaltzen gara, ia beti, baina azaltzen ez direnak eta beretan beren lanak ere azpimarratzen merezi duenak, hoiei eskerre gizten bazaizuen, bai irudia eta bai soinua. Ander Etxenike, Manes Alkezar, Josu Artola eta Naroa del Barco. Hau entzaterekuk eskatuko genuke, hemen aurkezleak txalo bat eskatzen du pelotarientzat, baino hau entzatere txalo bat eskatu behar daukagu. Ze hona, Xabier, etxean dagoenak oraintzu zenean,
edo gero etxera zoaztenean, edo nahi duzunean, partida ikusteko aukera izatea. Eta gaur gainera gazteako daude, streaming da, hori denak ondo kontrolatzen dituzuen. Bai. Zure lote hortaz, seguru. Bai, lehen esan den bezala, garai batean faltan botatzen genuen sistema hau, eta gaur egun honek askotan ikusi izan dut etxetikan, etortzeko aukerik ez detelako izan, edo beste ozein motiboengatikan, edo hurrengo unen ikusi dezakezu, edo zuzenean ikusi. Aukera handi badan, edo ustez ez. Badi joa banerketa azkera, sakeak horriei, Ikarek ikurenek ia beti bezala sakeak txokotik aterako ditu, ala nik uste behintzat, eta hor dijoa Azpeitiarra. Erlojoa abian, 7 eta 5 minutu atera dugu. Sake Egurenek, ezkerra zanpestegiak erantzun. Egurenek aurrean botera, irugarreko azotek, ezkerka da bikaina. Jotamanu zanpestegia, seguru. Atzera Bernaola, Mañariakoak. Oso ondo apestegia. Bernaolak beste bat. Egan Etxeberria horrengoz ikuslea. Apestegiak ezkerrez. Atzera Egurenek. Gutaka da ona. Motibuleaz, ailegatu da, ala. Ailegatu bakarrik ez. Boteak Egurenek ez esperotako botea luzea egin du. Eta oso tanto polita apestegiarena, Bai, azkenen atzelarik aireko joko hortan sartu eta defenditzeko aukera daukenen, lana handia egin dezake. Eta nik uste aurre atzelarin lana oso garrantzitsu izango da. Oian Etxeberriak atera duzak eta tanto jokoan da. Zer iruditzen lehenengo tanto hauetan unez apestegia? Neri joa dituen peloteka da gutxitan, gustatu zait. Bai. Agiz poinarekin, ezkerrekin nendo. Ara, Oian Etxeberriak galdu orain. Markaga joan bana. Ari ginen, unez apestegiarekin ari ginen. Bai, ikusten da botiboleaz ere soltura eta bolearako postura hori badula, eta oso garrantzitsua da frontoi honetan postura hori dominatzea. Euren sakean, atera du, ezker mari lotuta atzean jarri, ezker ezondo erantzun apestegiak. Eurenek eskuinez, zeiterritik apestegiak ondo. Euren zabaletik, orman sartu, Etxeberriak atera. Euren, iruztik indartzu jo pelotaka da. Boleaz, nola ailegatu da apestegiaren pelota, Euren etxekoa moztu, Oian Etxeberriak ezkerrez jaso. Bernaola zelak akorrika dator, zeitik ezkerrez Bizkaitarrak ondo. Eskuinez, apestegia dotore. Zeiti Bernaola, Oian Etxeberria, bere lagunari laguntzera, atzeratu. Bernaola zeitarritik. Apestegiaren pelotaka, ona da. Zeiti Bernaola geraman. Lautik Etxeberriak ezkerrek ez moztu Egurenek, Etxeberriak gaizki jotako gantxa, minik egin gabe erdi gotzi du. Eguren biparetakakin berdi minik ez. Atzera Oian Etxeberriak. Ezkerrez Bernaola. Tantoko gorra di, Xabi. Begira. Botek egin duk estroinarekin. Gorrientza tanto. Bernaolari apuntatzen dioguna. Bita bat. Nioen hori, doze zijoala tantoa eta hori esan orduko. Hortxe, iruterrian txoste egin du pelotak eta okeltza. Euren esakea. Ezkerrez apestegiak erantzun. Utsi Egurenek. Bernaola lauterretik. Oian Etxeberria. Eurenek gantxa arroa. Oian Etxeberriak ezkerrez atzeratu, Bernaolak boleaz. Apestegiaren pelotaka da ona da. Ezkerrez zairez Bernaola garaman. Etxeberriak irutarritik atzeratu. Zotamanuz, Bernaola ondo. Apestegiak. Botibolaz Bernaola. Oian Etxeberriak, lautik. Zeiti Bernaola. Irutik Oian Etxeberriak atzera. Ezkerrez Bernaolak. Moztu txokoan apestegiak. Egurenek jaso atzeratu. Apestegia boleaz. Egurenek irutik zabalera. Oian Etxeberria jaso. Egurenek irutik botera atzera. Zabalera. Botera ondo apestegia. Egurenek txokoan utzi. Oian Etxeberriak atzeratu. Bernaolak zabaletik. Bosterritik. Etxi pelota txokora aba. Bigarren botean hartuko zuelako, baina lehenengo botean jarri du. Egurenek orain boleaz, Bernaola. Zabalera moztu Oian Etxeberriak. Ez di jaso Egurenek. Bina. Tantoko gorra, Xabi.
Bai, oso horra. Esango nuke bi atzelarik oso ondo hasi diala, bi oso indartsu ikusteia, eta bi aurrelarik esango nuke puntu bat urduri esango nuke. Nik uste soltatuko diala, baina bueno. A ber, momentuz oso ondo hasi Esandako, lasai mezure biali nahi baldin baduzue nun zaudeten esan eta kontatuko dugu diozuena. Tanta jokoan da erantzun Bernaolak boleaz, Oian Etxebarriak ikaragarrizko pelotaka da jodu, pelota txikituz, eta Oiartzorrak tanto ederra, 3-2. Bolea bikaina. Oso ondo markatu du txapagaina, eta hain baju jotakoan boteik eta ez duten pelotak. Oian Etxebarria, 3-2. Lauterdian bote egin, sake gurutzatua, Bernaola bosterritik, bostetik apestegiak. Bernaolak seiterritik ezkerra zeraman, Oian Etxebarria txokoan moztu, Bernaolak atzetik etorriz jaso, bostetik apestegia, ezkerra zegeuren, apestegiak atzeratu, Bernaola atzerak akorrika bosterritik ezkerra zeman, Oian Etxebarriak aurrean, botera jokatu egeurenek ezkerra jaso, bostetik apestegia, bosterritik bote txarra egin dio, ematen zuen sartu behar zuela, baina ez. Goiko sarera bota du Bernaolak pelota eta urdinak bitan trenaldearekin, Xabier, 4-2. Bai, bote motx xamarra indiola esango nuke, eta gora jontzaio. Sake Oian Etxeberriarentzat. Orda, 17 urteko Oiartzarra. Sake atera du. Bolia segiguren. Atzera Oianek. Sotamanoz Bernaola. Apestegiak, bostetik, ezkerra majoa atera da pixka pelota, Bernaolak eskuina. Apestegiak, eurenek lautik. Apestegiak bosterritik, eurenek txekoan. Ezkerre zabalera Oian Etxebarriak, bolia zaiguren. Etxebarriak luze atzera, ezkerrez Bernaolak. Atzera Etxebarriak. Airez nola laraman du Bernaolak. Apestegiaren pelotaka da. Bernaola zeitik. Oso ondo. Gustatzen nahi pila bat, apestegia. Bai, esango nuke lehen esan duten bezala bi atzelarik oso sendo hasi diala. Eta berra horrelarik pixkat asmatzen hasten dian angulua geixo bilatzen, eta partidu bat ikusiko duela irutizet. Oian Etxeberriak zabaletik pelota gurutatuz, paretan sartu, eta tanto, 5-2. Galtzen zauden 2-1, 4 partzialarekin irabazen ari dira 5-2. Bueno, eskerrik asko, dagokira nagatik. Hone jartzen du, Burruntzi inguru giro elkartea. Arratsaldeon, irratian honen nahintzen da telebistan honen nahiz, eskerrik asko. Baina, neri egi ez, bidali olako mezuak hori, zuek esan behar duzu, nondik ari zeraten torneoa segitzen da loko kontuak. Alari eskerrik asko. Tanta jokoan. Bolea Oian Etxebarria. Ezker zegiguren eguze. Ezker lautik apestegia. Bostetik Bernaola jaso. Sotamanoz atzeratu Etxebarriak. Sotamanoz baitere Bernaolak. Botera txokoan Oian Etxebarria jaso egigurenek. Markagailua 5-2 urdinentzat Oian Etxebarria unaxa apestegiaren zat. Bernaolak errebotoko zulundotik ezkerra ondo eraman. Gaizki botatako dejada Oianek. Eurenen pelotaka da atzera. Boleaz bosterritik apestegiak txokoan. Gaizki utzi eurenek biparetako Oian Etxebarriak eta tanto. Ahoko zuloan utzi ezkero. Sekulako arriskoa eta ez du barkatu Oianek. Bai, hor Oianek zabalian indun dejada hortan bere buru saldu du. Baino gero Ikerrek ezkerra hiru hortan ez du asmatu. Eta Oianek bipareta bikaina. Hemen pilotaleko honetan materiala asko zaindu behar da. Akoratzen naiz urte baten Unai Laso zen aurrean eta atzean Etxeberria izango zen, orantxe erretiratuena sartu zizkion partidu baten hori errebota. Zendeak gainera sarratu egin zen, zazenaz ikuskizutik etzeok atzera, errebotera Laso duen kolpearekin da pelota matematik ezo. Materiala asko zaindu behar da, zen duzka irutzea izo gaurkoa? Esango nuke aproposa dela, bi aurrelarik ere saiatu dira errebotean pelota sartzen, eta ez dutela inerrez sartzen. Orduan,
nire ustez aproposa da. Gero, Lasoren kasua esango deu, brillo berezia duen pelotari, olako pelotarik, ezin dela, ez herrin. Orduan, eozin pelota jarrita rebotea sartzen duela igual. Baina pixka sartzen balde maioz. Saka Oian Etxeberriak. 6-2. Galtzen zeuden 2-1 eta 5 partzialdekin irabazen ari gira 6-2. Bernolak. Boleaz Oian. Bernolak azkarrez oso. Etxeberriak utzi. Abestegaren pelotak aldatzera. Bernolak ezin. 7-2. Abestegaren meritua. 7-2. Asko aizei gustatzen. Bai botea eta bai airez, konfiantza handia duela ikusten da, eta Oianen keinu horren ondorioz, bere tokitik kanpoa zegoen, Bernaola eta ezin izan dira. 10 minutu neurketa hasi dela, markagailuan 7-2. Oian Etxeberria sakatera. Bernaola bostegitek erantzun. Indartxo Abestegiak. Arrimatutako Bernaola 6-tik ezkerrez. Utzi Etxeberriak. Ezkerrez Abestegiak. Bostean Bernaola. 6-tik Abestegia. Zabalera moztu Egigurenek. Bote lastarrean jaso Oianek. Ezkerrez Egigurenek atzeratu. Abestegiak. 19 urteko Elizondorra. Metro 82 zentimetro, 80 kiloko pisuarekin. Abestegia. Iruti Zabalera moztu. Egigurenek jaso. Abestegia lauterritik. Bernaolak, Mañarikoak, honek ere 19 urte. Ezkerrez Mañarikoak, Airez Etxeberria. Bolea Zabalera intentze guztiarekin, Bernaolak, ondo jaso, Abestegiak. Bernaolak eraman. Ezkerrez Abestegia. Bernaolak kantza ardierritik, bosterritik. Abestegiak atzeratu. Bostetik Bernaola. Abestegia kantxarien utzi dio Egigureni. Honek atzeratu. Bostetik Abestegia. Egindako pitanto dauzka, galdutako horik ez. Abestegiak. Egigurenek aukera. Txapagainan moztu. Jaso Oian Etxeberriak. Keinu egin Egigurenek eta Bernaolak atzeratu. Arrimadurako pelota. Ezin eraman. Unax Abestegiak. Egigurenek ondo utzi dio eta Bernaolak ondo atzeratu ere bai. 3-7. Bai, oso tanto gogorra jugatu du, eta partida hasi bestik ez da egin, baina olako tanto asko jokatzen da ditue, partida luzatu lehike. Bai. Eta pelota zalea gustura da, Xavier. Bai, oso gustura da. Galdutakoan, begira, 10 jokatu dira, eta galdutakoan 2 bakarri daude. Beste guztiak egindakoak. Bernaolak egindako 2, Etxeberriak egindako 4, Abestegiak egindako 2, Egigurenek ez egin ez galdu. Hortxe da Iker, bera naia azpen profesionaletan dabilen Julen ere hemen da. Aitona ere ez dute urruti izango. Hau gere, kasta denak. Aita pelotaria, Aitona pelotaria, Aitonetan naia ere bai, Birraitona ere bai, denak. Bai, afizioa, famili... Bai. Leno, Unai Abestegiarekin egon izanean, beste semearekin etorri da, eta hauri bileko deketa, bai, beste abezalese. Denak. Aita peloteri izan ezkero. Era, zandugu leheno, pelotari galdu gabe ari zela Unai Abestegia, horrentxe galdu du bere lehenengoa. 4-7. Jakin edugu laba ikusentzule, aber nun ari zeran pelota partida ikusten. Gipuzkoan ote zauden, Bizkaian, Nafarroan, Araban edo Euskal Herritik kanpo, nun. Badakit hor zaudetela, ze azaldu egiten da. Hor zaudetela, kopura ikusten dugu, baina Bernaolaren pelotaka da. Abestegia 6-tik. Egigurenek ezkerrez txakora. Ezkerrez jaso Oian Etxeberriak. Bernaolak ezkerro erma sartu. Bostaretik atera Abestegiak. Ez du asmatu Egigurenek. Zabaletik atzea jarri Oian Etxeberriak. Bernaola ondo. Abestegia bostetik. Bernaolak ere bostaretik. Eskoiniz Abestegia. Berandu etorri generik, gogoratuko digu, bi bikote hauek final erdietarako zelkatuta daudela,
irabazten duenak multzoko lehenengo toki izango du, eta galtzen duenak multzoko bigarren tokia, eta finalerdia ja datorren astean, eta finala ere datorren astean, larun batean. Txokoan pelota Oian Etxebarriak atzeratu. Bernaolak Zabalera, bolea erdi utxeginez, erdi utxeginez eskutik aterazioenean, gehera bat utxegin du, Txapazpira joan da, Oian Etxebarriak galdu duen pelota, Gorrien Zabuzgarrena, Xabier. Bai, ez dakit, Zabalian jarri nahi zuen bolea hoi, eskuan bintzat ez du ondo sartu, eta ez du asmatu behingoan. Baina lehen esan duen bezala, aurrelarik hor saiatu beharra duke, tantoa konsegitzen. Sakea Txokoti Zabalera, ia arrebotean sartuz, botibolia zalegindu da Apeztegia baino ezin. 6 eta 7 sakez egindako estreineko tantoa, lehenengoa, 6 eta 7. Bai, hor Txokotikan ateatzen nahi da sakek, esango nuke Txokotik txokora zuzen ateatzen dianek erresiagoa ematen diala, baina hemen ezkerrakin Txokotikan Zabalera ateatako pelota horiek efekto berezi bat ekartzen du, eta ikusi da horre botiboleaz ezin izan dula eskon sartu. Ara, eta beste bat, orain Txokotik txokora atea du, eta Apeztegiaren erantzuna gora. Eigurenek sakez egindako bigarrena, eta partiduko bigarren berdinketa. Binako izan da aurrena eta hoxe bigarren berdinketa zazpina. Sake Egurenek. Bi aurrelariek elkarren kontra jokatu zuten Gipuzkoako Herriarteko txapelketako finaleko 3. partida, senior mailakoa. Oiartzunek eskuratu zuen tituloa, lehenengo partida Azpeitiarrek irabazi eta gero, bigarrena Oiartzunek 3. ere bai, biek elkarren kontra ziren. Falta jokoan, zazkinako berdinketa Bernor kasten duen, Oian Etxebarriaren pelotaka da. Bernaolak, Apeztegia lautik, Eguren pelota bila laugarren kuadrora. Sartu ezkerra eta indartsu atzera, boleaz Apeztegia. Egurenek txokoan moztu, ezkerrez jaso Oian Etxebarriak. Egurenek ezkerrez airez biparetakoa ezen erreza, baina ez du minek egin. Apeztegiak irutarritik. Bernaola jaso, Oian Etxebarriak boleaz biparetakoa, gutxi irekiz ordea. Txokora, orain Zabalera, Egurenek, jaso Oian Etxebarria, ze jaso duen. Aukerako pelota dauka Egurenek, ormari lotu da aztean jarri eta bikaina. 8 eta 7. Gara tantoa. Azte pelota jaso duena, Oianek. Bikaina. Eta gero Ikerrek atzera jodun pelota zoi, buruz gain pasadio. Laguntzaile ere, aitamera egiteko ordotorri zaigu, aprobetxatuz pelotariak utxarte askatu dutela. Hemen Antigo auzoan ditugun babesle asko batzuk horman, beste batzuk aldizkarian daudenak, eta beste batzuk orantxe bat telebistan azalduko zaizkizuenak. Eta hauek taberna dira. Gehienak, Antigo distantziarik ez dago, asko pelotalekotik gertu, baina urrutixiago dagoena ere ez dago pelotalekotik urruti. Jose Mari Taberna, Platero, Antigoko bodegoia, amintxe pilotalekotik gertu, danena ere pilotalekotik gertu dagoen taberna, Gazteiz urrutixiago, baina hau ere Antigo auzoan, Trikuarri, Jan Bentaberri, Antzara Taberna, Olillos, Luis Taberna, azkenik Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zirika lehenko gunean igandean, Bentaberriko tabernakoak esaten zian. Ze ondo ikusten den partidua telebistatik, inalako dinbideek etzokak beste telebistak ateek inaderatuz. Guzti hori, Ander Etxenike, Manes Alkezar, Josu Artola eta Nora del Barkok egiten ari diren lanari esker da. Ezkerrez Eguren pelota jaso, markagaina 8 eta 7 gorrientzat. Unax Apeztegiak atzeratu. Bernaola zeitik. Unax Apeztegiaren pelotaka da bikaina da. Bernaola gostetik ezkerra irez eraman. Pelota bila Etxebarria irutarbira. Airez nola laraman du Bernaolak luze. Egureneko orain txokora, ez dakit, bigarren botean, ez da, bigarren botean. Egurenek txokoan, oso ondo izuten. Zarantza izan dut, Eguren epailei begira, eta bi epailek ere Arroio eta Txoperera elkarri begira, eta begira, Xager, 7 eta utxeko partziala, galtzen ari ziren 2 eta 7 eta irabazen ari ira beheratzi eta 7. Hor esango nuke Apeztegiak izan ditula pare bat hiru tanto konzentrazio puntu hori galdu duna, eta oso garrantzitsua dela iruditzen zait frontoi honetan konzentrazioa mantentzea partidua ondo juteko. Bernaolak bostaretek
Arrimatutako Apeztegiak, ezkerrez. Bernaola bosteretik eskuin ezeman. Apeztegia bostetik. Bernaola gauteretik. Arrimatu pelota. Apeztegia sartu ezkerra. Eguren ekeinu egin da utzi. Bernaola jetxi. Oian Etxeberriak ezkerrez. Bernaola ondo. Atzean jarriz. Oian Etxeberria pelota bila, irutar dira. Bernaolak jaso bosteretik. Boleaz Etxeberria. Ara, ez zuma pelota horrek ezertzu ere. Baina ezin izan du Iker Egigurenek pelota jaso eta galdu duen lehenengo pelota da. Urdinentzat 8. tantoa. 8 eta 9. Eger, Bai, etzuen ezarri, ezta? altxatzeko mokoa zala esango nuke, batez ere Hemendik bai, hemendik. behantzako batez ere ezker bikaina dulako, eta altxatzeko modukoa zela esango nuke bai. Sakea Oian Etxeberriarentzat. Ordo Oiartzuarra. Lautardia mote egin, Egigurenek ezkerra erantzun, Zabalera. Etxeberriak ez Zabaletik orman sartuz, Bernaolak bosteretik ezkerrez atera. Utzi Etxeberriak. Apeztegiaren pelotaka da bikaina. Boleaz Bernaolak eraman. Oian Etxeberriak. Irutik biparetakoa. Antzeman Egiguren ez egin egin zuen. Honek atzeratu. Apeztegiak ezkerrez. Bernaolak lautik. Bosterdian Apeztegia. Bernaola 6tik. Oian botera. Egurenek ezkerrez Zabalera moztune, baina ordien eskura utzi dio. Oian Etxeberriak atzeratu. Bernaolak bosterritik. Eskuinez Unasa Apeztegia. Bernaolaren pelotaka da atzera. Apeztegia beste bat hau ere atzera. Bosterrian Bernaola. Irutik Etxeberriak Egigurenek jaso. Biak Etxeberria eta Apeztegia joan dira pelotaren bila. Ai, justu hartu du Apeztegia de pelota horretza bagaina. Orain txokan Oian Etxeberria, txokotik txokora. Eguren jokatu eta tanto. 10 eta 8. Ikaina, deja da. Matezun txokon harrapaduta zekala, eta azkenean bidaz jokaldia atea duen. Ezkerrak txokotik txokora. Gainera, Xabi, errepikapen nagusiaz. Gogo hemen, kajari zago, Bigarren boteak eta ondo ikusteko hori. 22 minutu partidu hasi dela. 10 eta 8 bitantoz gorriak. Iker Egiguren Aingeru Bernaola irabazen. Eta lehenko gunean bitxikeria modura komentatzen genuen, gaur egun segurunik Aingeru izeneko asko ez zuela, eta jaialdi berean bi genituen gaur ere bai. Bata Aingeru Bernaola eta beste Aingeru Delakuente. Biak, gero izango dako Delakuente. Egunen dominatutako tantoa, Zabaian utzi iritsi da pelota hortara Oian Etxeberria baino gehiko txapara konzeio, meritoa Egigurena, 11 eta 8. Bai, asko zabaleratu dio pilotai, eta nahiko zaila zunea amateko, eta behitu. Jaso eta gaina goiko txapara. Sakea Egigurenentzat nari nintzen beste multzoan dozkogun pelotariak hor Apezetxea eta Landa Apezetxea eta Landa hor horiek final erdirako klasifikatu daude lehenengo tokian eta gero bihar ikusiko dugu Irribarria Gabirondo batetik eta bestetik zein izango dira Gizeaga Beloki zen bikote titularra, baina lehenko gunean Sant Esteban etorri zen. Beraz, hemengo galtzaileak badaki zeinen kontra jokatuko duen. Apezetxea Landaren kontra, irabazleak bihar artitxarren beharko du. Eguren etxokoan, Oian Etxeberria jaso. Eguren engantza Zabalera. Apeztegia Zabaletik txokora, eta tanto. Lehen ezaten genuen Xabier. Atzelariek ere distantziagoetan errezago iristen dira txokora do Zabalera eta bera, orai Apeztegiak hortxe Zabaletik txokora, bera tantoa. Bai, tanto hontan esango nuke Iker Egiguren asko sartu dela eta horrek aukera ematen du atzelariare aurra etortzeko, lehen esan deun bezala eta azkenean berak tanto bukatu. 9-11.
Saskira pelota bila, damen gainera. Epaileak, bueno, Mikel Arroiok ez dakit, baina orain arte bai Jose Felix Solanok eta Mikel Txoperenak beti gairazten ziguten behatzekin adiraziz, profesionetan da bezala, Xabier. Bata edo bia edo alakoa edo bata. Hau da beste erabaki bat, bai profesionetan da men afizionetan, bai gustatu zizidan demera asko zuzen pelotekin. Bai, hori izatean. Bate probatu, beste probatu, aurrelariak, atzelariak, gero kontrarioak, beresteak, pelotaka da batzu jo, gero ezkerrumaren kontra, gero frontizera. Bai, batzu, bueno, tanto gogorra jokatu ondoren oso ondo etorri leike, baino normal bezala urtzea gehitxo aprobetxatzen dunak izaten zian. Edo profesionaletan aulkien esertzen bezala, lehen aldagetara, gure garaian aldagaletara joaten ziren da, partioak gala izaten ziren. Bai, hola, behar baino luzeagoak asko. Bai, beste jarraipen bat izaten du jokuak eta ikusleantzak horren ikuste asko zobeto dela. Pelotalekoan dagoen ez bai, eta etxean dagoenan entzatera bai. Une Zapestegiaren pelotaka da. Zalantza izan du, boti goleara jarri, azkenean botzera erantzun du Bernaolak, Eguren ez Zabalera. Apestegiak. Egurenek irutik atzeratu. Airez Oian Etxeberria. Bernaolaren pelotaka da atzera. Eskuinez jaso Apestegiak. Ezkerrez Bernaola. Oian Etxokora, tanto. Oso ondo botatako deja da. Duda pixka bat izan dute bai Egurenek Bernaola jango zelakoan, Bernaolak Egurenek harrapatuko zuelakoan, bueno, horaz batuen Oian Etxeberria izan da. Bai. Eta tantoa ondo egin dako. 10 eta 11. Bai, askotan hortikan biparetare oso ondo botatzen du, efektua oso ondo ematen dio, eta nik uste pixka bat Eguren horrekin engainatu dula. Zake Oian Etxeberriak, boleaz Eguren. Oianek irutik ezkerrez ondo atzeratu, Zabalera. Bosterritik Bernaola. Apestegiak. Bernaola lauterritik. Bosterritik Apestegia. Toki berean Bernaola. Apestegia ere bai, ez da mugitu ere indik orte. Biak segitzen dute toki berean da. Atzelarien arteko lehia. Naiz normala den bezala, eta lehen komentatzen genuen aurrelarietan gehiago egin. Egurenek adibidez 6 deramatza, Oidatisak ez 2, eta Oian Etxeberriak 5 egin ditu. Bernaolak, Oian Etxeberriak Zabalera bidali nahi, baina kantxa erdi-erdian utzi du Egurenentzat eskura. Egurenek aukera, ezkerrez atzera boleaz Apestegia. Egurenek utzi Bernaolari, ara, hone pelota galdu du, ez zoma pelota horrek ezertxo ere, baina ezkerrez Bernaola galdu duen bigarren pelota da, eta markagailuan berdinketa. Maikana. Bai, zabaltzen hasi da, hor betikan etzan asmo txarra, baina nik uste nahi baino bajuxoa bera juntzaiola eta txapara. Amaikana. Zaka Oian Etxeberria. Orain arte esango nuke, txapeketako partidik luztena izateko arriskoa daudela. 37 minututik gora ez da bakarra izan, eta gaurko honek momentuz 27 dara matza. Eta bere honekin jorainik eta gogorra oingo da peloterientzat. Bernaolak, Bosterritik ondo. Ezkerrez Apestegiak utz. Ja, eskutik eizki atera zaio. Gero zen dut, bueno, nik utxe zen dut, igual txapa gaina hartuko ote du, ez txap hartu du eta 12 gorrientzat, 12 eta 11, Xabier. Bai, zuk esan duzun bezala partidu oso gogorra dijoa, gaur bero desientea dakau, Antiguoko frontoi honetan, eta bi atzelari oso gaztek diala kontutan eukita partidua desiente luzatukoa dela iritzizet. Barkatu, esan dut, berroko minututik bera joan direla partidu guztiak ez, bat daukagu 41 minutukoa. Irribarriak eta Arkaiz Gabirondok 20, Beñeta Pesetxe eta Unaslandako 22 emaitzarekin bukatu zena, partidu hark 41 minutuko iraupena izan zuen. Tanta jokoan, 12 eta 11 gorriak, Eguren Bernaola irabazten. Ezkerrez Bernaolak, Oian Etxeberriak aukera, indartsu atzeratu, boleaz nola laraman Bernaolak, puzkatzeko pelota dauka Apestegiak, moztean nahiago izan du atzeratzea baino, Oian Etxeberriak Zabalera,
Iker Egigurenez zabaletik zabalera, eta tanto. Honepai ustekaben harrapatu duela Unaxa Pestegia, eta Egiguren ekatzean egindakoarekin 13-11, bitantoko aldea. Bai, lehen esan duen bezala Iker Egiguren ezker hortan brillo berezia du, eta oraingoan kantxa erditikan zabalera ingo jokaldioi bikaina izan da. 13-11, Egiguren sakea zabalera bere intentzio guztiarekin. Ara, txapara bete-betean. 14-11. Bai, Sakearekin hirugarrena. Partidu hasieran konfiantza betez ikuste genu. Bai, asko gustatu zait, bueno, Bai. orain ere bai, Orain oso ondai da. Bai, hiru sake galdu ditu, konfiantza puntu hori bai. galdu duela pixka bat. Aber berreskuratzen duen eta partidun sartzen dian berriz. Txokoti txokora ora izakea. Ezker Apeztegiak. Bernaolak. Ona pelotaka da. Apeztegia bosteretik. Bernaolak. Eskuinez jaso, ia gehiegi. Zeitik Apeztegia. Atzera Egigurenek. Bosteretik Apeztegia. Bernaolak ostetik ezkerrez. Apeztegiaren pelotaka da ona da. Bernaola zeitik. Apeztegiak. Bernaolak atzeratu. Ez naiz aspertuko esaten, kontatu nahi baldin badizuegu nondik ari zeraten partidua torneoa segitzen, lasai esan, oporretan ote zaudete, nuntza biltzaten, edo nahi duzen horekin. Honek Astigarragako burruntzi elkartean lagunekin. Azkarrik asko zuei. Ara. Aukerako pelota Oian Etxebarria galdu duena. Galdu duen hirugarren pelota. Elkartean ere sozian ikusteko ze aukera ederra, hortxe lagun artean. Bai, beste aukera bat izan daiteke. Etxean, tabernan, edo zauden tokian, telefono mugikorrarekin edozein tokietan. Tanto bikaina jokatu du, esango nuke Apeztegiak gorputzera bota diola Egigureni, eta ondo defenditu du, eta gero Oian Etxeberriak Orzabalean aukerako pelota izan du, eta dejada txapara joan zei. 15-11, lautandeko aldea, gorrientzat partiduko alderik handiena. Urdinak bostekoari izan dute, 7 eta 2 aurretik egon direnean. Gorriak oraintxeko dute, 15 eta 11koan. 32 minutu partiduak. Bai, esango nuke takadaka dijola partidua. Lau tanto aurretik jundialen gorriak, gero urdinak aurreratu zaizkigu, eta orain berriro gorriak aurretik. Gorriak lau tantoz, 15-11, urdinak esan dut, 5 tantoren arrendarekin ibili girela, 7 eta 2. Asier artea gari hor daukagu, berriketarako Antxoan Apezitxeekin da favorita zaten ziren, eta lehenko gunean biak oso gaizki dukatu ziren. Ameano eta Apezitxeak. Tanta jokoan, Egiguren Etxekora, atzetik etorri Apeztegia oso ondo, Egiguren Zabalera, Oian Etxebarria jaso. Bernaolaren bolea minek egin gabe eta eskura utzi di Apeztegari. Honek atzeratu, Bernaola gaire zeraman. Oian Etxebarriak, Txokora. Egigurenek bitik, jaso Oian Etxebarriak. Egigurenek botera, bitarritik ezkerretik iparetako, ederra, efektu eta guzti txapa gainean. Ederra tanto, 16-11. Bikaina. Ezker horrek gauza berezik baditu. Eta abiadura berezia ere badula esango nuke. Lehen urdinek izan dutena, partidu galderik handiena, oraintxe gorriak. Lehen 7 eta 2, da orain 16 eta 11. 7 eta 2 urdinak. Orain gorriak 16 eta 11. Iker Egiguren sakera. Sakea luze ormari lotuta doa. 5 erdik Apeztegia, Egigurenek txokoan. Etxebarria jaso, Egigurenek biparetakoa, bigarren motean, eta? Bai. Bai. Egiguren oain geixo bila juten nahi dela, eta hortxe ari da asmatzen. Txoko hortan mina handia egiten nahi da, eta gero tanto bukatzeko garaian asmatzen nahi dela esango nuke. Sakea Iker Egigurenek. Zabalera atera du.
Apeztegia jaso. Bernaola gozteritik ezkerrez. 17 eta 11, 6 entrenaldiarekin. Partiduko alderik handiena orantxe. Bernaolak asko binez. Apeztegiak atzeratu. Bernaola gozteritik. Gogoratuko dugu berriro, bi bikoteak zelkatuta daudela final erdietarako. Baina bikote irabazlea multzoko lehena izango da. Eta bikote galtzailea noski multzoko bigarna. Bernaolak atzeratu. Apeztegia jetxi. Hala. Txostortxe. Zoluak eta horba bat egitu duten tokian. Eta tantoa aspaldiko parte Zurdinentzat Apeztegi apuntatzen dioguna 12 eta 17. 6 eta utxeko partziala sartu dute Xabier. 11 agotetik 17 eta 11 joan dira. Ontxe 12 eta 17. Nik uste behar zutela tanto hau, batez ere Apeztegiak konfiantza pixkat berreskuratzeko. Bien tartera oso ondo moztu du eta zuk esan bezala Lurra eta Estepar eta elkartzen dian txoko hortan, bote nahiko kaxkarra egin dio azkenean. Sake Oian Etxeberria dentzat. Eguren esake zirutanto eta Oian Etxeberria bakarrerez. Horri joian. Sake atera, egurenek Zabalera erantzun, haze erantzuna eta haze tanto egin duen. Bikaina. Eskuan bikain sartu eta oso ondo gurutza dutako gantxoa izan da. 18 eta 12. Sake atera Oian Etxeberriak, eguren erutardik ezkarrire Zabalera pelota kondutzatuz, justu sartu da. Kantxa eta kontrakantxa begizten dituen arrasto ondoan, baina ederra tanto. Apeztegiaren bat duna frontoi honek, hori da, esango nuke. Beste frontoitatik Zabalera gehiago du eta ondo gurutzatu ezkero pelota oso urrutira joan diteke. Maztu Etxeberriak, Bernaola jaso, atzera. 6tik Apeztegia. Eguren txokora. Txokora Etxeberriak. Jaso egurenek. Txokora, gorputza sartu nahi zien pelota Oian Etxeberriak. Txokoan moztu baitere Apeztegiak. Atzeratu egurenek eraman Oian Etxeberriak. Bernaolak atzera nahasian, lau pelotagia txokoa sartuta egon dira. Egurenek antxo Zabalera. Ara, eta Oian Etxeberriak Zabalera jokatuz berak egin tanto, 13 eta 18 polita. Bai, hankageldian induen jokaldi bat, esango nuke gorputzera etorri zaiola pixkat, eta azkeneko momentuan burura etorri zaion jokaldi bat dela esango nuke, eta bikaina egin du. Sake ate edo Oian Etxeberriak. Ezkerrez Bernaolak. Apeztegiaren pelotak da atzera. Bernaolak eraman. Apeztegiak indartxo atzeratu. Bernaolak ora. Bernaolak altu duen 3. pelota. Bai, azken aldian zuzen zebiltzan. Gorri. Baina berriz eta kadatxoa urdinak. Bai, lautantora torri gira. 6 tantoz galtzen egon dira. 17 eta 11 eta 18 eta 12. Oian Etxeberria sakea. Aso Bernaolak. Atzeratu Apeztegiak ondo. Bernaolak asko ginez. 5 Apeztegia. Bernaolak atzeratu. Apeztegiak atzera, arrimatu. Bainarikoak, ezkarraz, Bernaola ondo. Apeztegiak atzera. Ia korputzan sartu zeia pelota. Baina ez du eraman Bernaolak eta Urdinentzako, eta badotozela Bernaolak galdu duen 4. pelota. 3 eta utxeko partziala 15 eta 18, badatozela Xabier. Bai, pelotakada bizia jo du, baingoan Apeztegiak, eta botea pixkat etorri intzaio, eta ez du eskun berrezela sartu, eta behera jontzaio. 15 eta 18. Hor da Oian Etxeberria. Sake atera du. Erantzun gantxoarekin egurunek Apeztegiaren pelotaka da. Errebotera oraindik ez da gaur bakarra sartu. Pelota guztiak errenditu dira errebotea baino lehenago. Boleaz Bernaola.
Apestegiak atzera. Bernaolak ezkerra irez. Balekoa du. Oian Etxeberriak Zabaletik txokora. Ezkerrez txokoan utzi Bernaolak. Atzeratu Zabalera. Oian Etxeberriak ondo Bernaola. Eskatu zondo eta gero erantzunez ere bai. Apestegiak atzeratu. Bernaolak eman. Ezkerrez Apestegiaren pelotakara. Bernaolak eskuinez. Oian Etxeberriaren gantxa Zabalera. Golo, Eiguren ailegatu. Txokoan utzi, ahi! Hau ez, Iker Eiguren, baina bueno, aurrena hemen harrapatu dena harrapatzea eta gero txokora pelotare bila joatea. Bai, hanka harina ditu. 16-18. Oianek oso ondo mugitu du pelota, oain gontan, bai Zabalera eta bokatzeko gero txokoan dejada oso ona. 16-18. Atxeana, pelotariak. Baita, bi tantota jarri dira, berriz ere. Lau eta utxeko partziara. Da orain arteko txapeketako luzean izango dela, zalantzarik ez dago, lehen esaten genuen 51 minutuko bat izan genuela, Eki Irribarriak eta Arkaitz Gabirondo galdutakoa Beñeta Pesitxe eta Unaslandaren kontra, horrek 51, honek ja 40 minutu hartu ditu, eta oraindik ere beste batzu pasatu beharko dira. Baina partidu polita dijoa gainera, Bai, oso parekatu esango nuke, tanto oso politiak ikusten nahi geha, eta bai, gehien bat aipatzekotan, bi aurrelarik oain esango nuke angulak eixo bilatzen nahi diala. Pentsa, Egurenek guztira 11 tanto egin du, jokoan 8 sakerekin bat galdu du. Oian Etxeberriak egindakoak 7 dauzka, saketik ez, 3 pelota galdu ditu. Eta atzelariketan, Apestegiak egin 4, 2 galdu, eta Bernaolak 2 egin 4 galdu. Baina oso zenbaki polita dira. Bai. Oian Etxeberria sakera, 16-18. Ateretu sakea. Ezkerrez Bernaolak, gora! Bueno, horrentxe, sake egindako lehena. 17-18. Eta datorren astean badekezu neskak emakumezkoak izango direla final erdietan. Orain arte Antiguan hasi zirenean emakumezkoak buruz buru bakarri zen, eta aurten binaka. Atzera Oian Etxeberriak. Bernaolak eraman. Oianek atzera. Bernaola lauteritik. Apestegiak. Egurenek txokora. Apestegia. Korrika joan da pelotaren bila baino ezin. Eta Egurenek txokoan utzi egin duenarekin arnasa beregintza, zeia bestela berdinkata zuten gainean. Eta ematen zuena arroago joango zela pelota, baina justu behera egin du txokora iristerakoan. Bai, pelota jotzeko ere nahiko lan izan du. Oian Etxeberriare ondo antzeukalako, eta nahiko gaizki jotako pelota baten ondorioz. Tanto. 19-17. Zake Egurenek. Txokotik. Txokotik txokora. Jaso Apestegiak. Bernaolak lautik. Apestegia zeitik eman. Ezkerrez Bernaola. Apestegiak. Egurenek jasoa. Atzera Apestegiak. Bernaolak gora. Galdu duen bosgarna, berriro tanto batera etorri direla Oian Etxeberria eta Unas Apestegia. 18-19. Bai, eta bantxa da partidu hasieran galdu ez ditun pelota horiek galtzen. Bernaola. 3 berdinketa bakarri partiduan, orain arte, bina, zazpina, amaikana, laugarna izango dugu. Oian Etxeberriak atzeratu bolaz Bernaola. Atzera Oian Etxeberria berriro, Zabalera, Bernaolak eraman. Apestegia girutik. Lauteritik jaso Bernaolak. Gantxo Zabalera, Oian Etxeberriak Egurenek jaso. Ara! Girutik Apestegiak utxegin. Momentuz ez dago berdinketarik. 20-18. Bai, esango nuke ezkerrez jartzeko pelota hobea zula,
ezker paretatik ateratzean pelota horiek efektu berezi bat hartzen duelako, eta gero zutik xamar tira dio golpea eta txapapera. Sake Eguiguren entzat 38 partidua. Atera du. Bernaola bostetik. Atzera Apeztegiak. Esku ginez Bernaolak. Apeztegia zeitik. Eguigurenek aukerako pelota. Bolea Zarro. Oian Etxeberriak ezkerrez. Atzera Bernaolak. Ezkerrez Apeztegiak. Atzera Bernaolak. Bolea Oian Etxeberria txokoan. Eguiguren etxekora jokatu. Oian Etxeberria jaso. Bernaolak. Oian Etxeberriak eraman. Ez utxarra Eguigurenek. Ez du asmatu. Erdien edo eskura utzi. Oian Etxeberriak eman. Eguigurenek erantzun. Oian Etxeberriak. Eguiguren ez zabalera eta ondo Azpeitiarra. Haze tanto bukaera egin duen. Iker Eguigurenek 21 eta 18. Bai, oian hor desagain esango nuke buruz gain pasatzea jundala, baina frontoi honetan oso zaila dela esango nuke golpe hoi, eta eskura eman dio, eta gero Ikerrek ez du barkatu, oso ondo markadutako gantxoa. Partido Gaztezakea, Iker Eguiguren entzat. Lauterrian bote egin, esake atera du. Apeztegiak erantzun, Eguigurenek txokan utzi, arroegi, Apeztegiak atzera. Boleaz Oian Etxeberria. Bernaolak osatu gabe. Ara. Ez dakiz ze egin nahi zuen, baina horixe zen egin nahi zuena. Zabalera botako zuelakoan hortzeko den zai Eguiguren, txokara botako zuelakoan hortzeko Bernaola, bien tarteak gelditu eta biak hortzeko gelditu iragilda. Eta tanta ordinentzat. Erdira bota. Eta Oian Etxeberriak egindakoarekin, 19 eta 21. Hor da Oian. Eguigurenek zakea txokora erantzun, eta tanto, orain bukatu da. Haze bukaera eman dio. 22 eta 19. Bueno, zuk esan gehiazu, Xavier, partida gustatu zaizu? Bai, egia esan asko gustatu zait. Esango nuke partidu oso gogorra jondala, eta batez ere horre ondia momentu batzuk atzelari aurren hasieran Apeztegiak izan du bajualditxo bat, eta azken aldea esango nuke Bernaola berare nahiko bera etorri dela bero honekin, baina Ikerrek partidu bukaera bikaina egin da, nik uste partidua borobiltzea lortu dela. Pelota zalea pozik, egu ere bai, 46 minutuko iraupena, zenbakietan egindakoak Eguigurenek 14, hoitatik sakearekin 3, Oian Etxeberriak egindakoak 9, sakearekin 1, eta atzelariketan Bernaolak 2 egin 5 galdu, eta Unax Apeztegiak 4 egin 3 galdu. Ez urrutira joan, ikusentzule, gu protagonisten bilakoaz ea zekotatzen diguten. Iker Eguiguren, arratsaldeon da, zorionak. Arratsaldeon, eskerrik asko. Kamerari begiratu lasai, Aber, Azpeiti aldean da ondo ikusteko. Bai. Bueno, partidu gogorra, nioen txapelketako partidu gogorra izan da. 46 minutu, bera ondiarekin, intensidad ondiarekin jokatutakoa, asko ebilizerate, partidu gogorra. Bai, izan, hemen etzaban bromaik, demazun
tanto anak ziren oso pelota hondikuek, da detaile txikitan junda partidua. Da hoxe, igual hasieran gu hazigea gaskitxoni entzen nahiko askiazen naiz, da behiek karrerilla harrapa ebez, 8 biko baten, da gero aingeruan remontatzi lortu dugu, da bintze lehen bukatzi lortu dugu grupuen hasi guztua. Bueno, behin ez dakigu, ez da zer den hobe aurrenak gelditu edo bigarren gelditu, baina badazpada aurrena hobeto. Bai, betire lehena gehatzi hobeto izatea, baina hemen torneo honetan bakizu lehenan, bigarrenan, hirugarrenan kontra jokau, danan kontra hilo biziko partidu dila, da hoxe. Iker, 14 apuntatu dizkitzut, sakearekin 3, jokoan 11. Bai, hoxe esan detena hasieran inkomodo jardu naiz, hoxe pixke galduta, enekile nundi noa ibili, baina geho pixket arriskatzen hasi naiz, konfiantzi lortu da, hoxe, tantu gaur egiten, segidu dugu. Tanto asko ederrak, azkena ze esanik ez, sakeari airez emandako erantzuna pelota zabalera kruzatuz, tanto ederrak asko. Bai, hoxe, behaiek golpez da askoz gehiago zin, da dominatzen da jartu duzin, da hoxe, nik intenta etena arriskatzi izan, da gaur atea intzaidana, da orduan oso guztua. Bueno, Iker, bihar jakingo duzu zeinen kontra daukazue finalerdia. Irribarria Gabirondo edo Lizeaga Belokiren kontra. Zein nahiago? Bai, esan da, inorrez nahi bai, lau pelota oso ona die, danak oso kompetitibe, da baten kontra, zen bestin kontra oso partio gorrauk dugu. Etorriko zera bihar, etxetik ikusiko duzu? Ez dakit etorriko nahi zen, baina bai ikusingo partio hori, ze hurrena behien kontra dugu da. Ondo, eskarrik asko. Bai, ez dakit. Eta Carmelo, Aingeru. Aingeru Bernaula, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Pozik bukatu duzulako, bukatzeko desiatzen. Bai, gaur kriston peloteo pilo bat egon da, eta azkenerako beru eta bukatzeko guekaz. Bueno, 7 eta bigaltzen, buelta eman diozue, hurbildu ira azkenean ia gainera berriro kontraria, baina ondo bukatu duzue. Bai, bueno, hor mantendu gara gu denpora guztien gure lana egiten, gure partidure, jakin dugu partidu luzi izango dela, eta azkenean gure bierra egiten lortugu, hori, guk gure lanagaz, eta bire heltzie. Bueno, gaur oraindik ez dakizu zeinen kontra, biharko partiduak erabakiko du, bihar daude Irribarria Gabirondo, Lizeaga Beloki, ez dakit zein espero duzun finalerdirako? Bueno, bisek nahiko gorrak dire, eta, bueno, bisek izango dira partido gorra, sufrituko asko, eta balde bat bez. Eskerrik asko, Aingeru. Bai, zuei. Aber, zer dioten galtzaile? Bentajarekin hasi zarete, ies egin dute, ia harrapatu dituzue, baina ez da posible izan. Hasieran uste dut, bideek ongi azoren naiz eta bideek ondo txigala guztua gozatzen. Eta gero, uste izazpite iru ozer jarriak irazten, eta gero denbora askatu dute, hasi da, Iker aurrian, asmatu du, atleten ateaio, eta gero Bernaulera Ikiarri jogatu, eta bideek oskisto pareket dute, bideek segurua dira, tanto gortu dute, eta tanto gortzen denean Ikerrek aurran rapatzen denean zekun dukatzen. Carmelo Lozarekin zina jokatzeko, berarekin ibilizera gainaztu maian ez da. Egurra hartu duten azkeneko partiduan, gaur una xapeztegiarekin, ez dakiz ebazatu zion Carmelori edo? Egonez, Zumaian partioa ziren santzian, ezkerretikan justu zebilela minakin, eta santzian hemen ja klasifikatu ginela, eta bueno, semifinaletako tope jarko zela eta ezkerra zaintzeko. Eta lehengune Unaxin kontra jugatu genuen, eta kriston maila edarak usten Unaxek nola jogatzen frontean zer seguruen, eta gozada behakin jolaztia bai. Bueno, zue bintza badakizu zeinen kontra izango zeraten. Beñata Pezetxe eta Unax Landaren kontra. Bai. Oso ondo ezagutza dituzunak. Bai, oso ondo. Eta Unax bereziki elkarrekin pareja askotan izan zerate. Bai. Egia esan, txikitan Beñatekin pareja denbora asko ibili ginen, bile pareja ginen. Gero, oain Unaxekin bila pareja bezala, bile txiki-txikitek ezautzen jo, eta kiston laguna azka, eta bakigu. Ze habilde dakaten hemen jolasteko ikusi zen. Bitik bideazti dute, kiston pareja dute, eta partio gorra, baina a ber, esateko irazten. Eskerrik asko. Zori. Bueno, eta berzak. Una xapeztegia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ez da posible izan irabaztea, baina segurunik gustorak endako partioarekin. Bai, gustora. Hasieran ongi hasi gara, baina gero pilota pixka bajatu delarik eta
egironek asmatu egin du eta hor joan zaizkigu. Xabi Erbitan neukan hor komentarista eta esaten nien, zema gozatzen ari zaidan Eunais, aurrena oso ondo, gozatu egin duzu, ezkerarekin jondo, eskuinarekin jondo, gero galdu dituzte tando batzu, baina, bueno, denetetik egoten da partidan. Bai, hasieran gustora hasi naiz, gero ja beroarekin eta pilota bajatu delarik kostatu egin zait gehiago gozatzea, baina bueno, gustora. Lehenen baldiz Antiguan? Bai, lehenan baldia zen eta bueno, frontabai ezberdina, baina gustora. Espeziala dago atzelarintzat, ezta? Bai. Lankase diferentea egin berra dago hemen. Hoi da, bai, hemen faiatzak asko inporta du eta defenditzeko bolea ona behar da. Bai, baina txokora eta zabalena joateko aukera ematen du honek, ez da beste frontegitan bezala. Hoi da, bai, gero aurrean ere jokaldea egitea gustatzen zaigu eta bueno, hor pixka kontu egin behar da. Aita ibilia daukazu hemen, final bat ere jokatu zuen, bere garaian hasiar Olaizuelarekin, ez dakit orduan zekintzun irabazio galdu, baina aitak ere afizionatuetarako pelotaleku maitea izango zuen hau. Bai, esan dit bai, berak gazte garaian jokatu zuela eta asko gustatzen zaiola hemen jokatzea eta, bueno, nik gabe segitzen dudan jokatzen hemen. Adi jarri eta elkar lagunduz. Lasaiaterako gela zelaira, eguneko eguna eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatu da segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Bultza, hori! Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara.
garbio dituzte. Atzean dago. Eskerrik asko. Ondo aguantatzen, Bueno, ametxe gaituzue berriro, guk ere hartu beharreko txarte bat, atxeen txiki bat, eta leheneko partidan gogoratuko dugu, Iker Egigurenek eta Aingeru Bernalak irabazi dutela 22 eta 19 Oian Etxeberria eta Una Txapeztegiaren kontra, eta honen bestez final erdietarako Oian Etxeberriak eta Una Txapeztegiak badakite zeinen kontra jokatuko duten, bueno, Unasek ez du jokatuko, Carmelo Loza jokatuko du, zan dugu, Oianek lehenko una oso guztu jokatu zuela, eta ja, final erdietarako zailkata zudunezkero, aukera hori dago, Xabir. Eta azte partidua, begira hor, bi oiartuar izango dira buruz aurre, Oian Etxeberria eta Unaslanda elkarrekin bikotzatu dutenak elkarrek kontra. Final erdi polita izango da hori. Bai, udaran partidu asko, elkarrekin partidu asko jokatu dituela ustez, jokatuko ditue, eta askotan baita ere tokatuko zaie elkarren aurka hitzeak, eta hori izangoa horietako bat. Bai, eta beste finaleria esan dugu, oraindik erabaki gabe, bihar jokatuko da ligilako azkena, Irribarriak eta Kabirondok Lizeaga eta Belokiren kontra jokatuko dutena, horko irabazleen kontra izango dira Iker Egiguren eta Aingeru Bernaola. Eta orain hemen nagusien mailan, Aingeru Belafuente Nafarra Eugikoa, eta Jonan Peñalber Nafarra Tarrabiakoa. Lehenengo partidua bakarra galdu egin zuten kontroliak, Unai Aniano Irungo 19 urterekin eta Antxona Bezetxeako Izuetarra 22 urterekin. Bakoitzak jokatutako bakarra Xabier galduta, gaur derrigorrez irabazi behar. Galtzailean ez dut emintxe bukatzen da txapelketa. Bai, txapelketa honek duen berezitasunetako bat hori da. Aurreneko partiduan kasuan biak sailkaduta iritsi dira, eta hauen kasuan berriz, zuk esan duzun bezala, irabaztea derrigortuta daude bi bikoteak. Tensio puntu bat gehiago izango, nik uste, partidu honek. Así que, abertze eskaintza dira. Bai, eta aurreko partidan pelota bat edo bi ondatu dira. Bai, bi esan digo. Bi pelota barrundikan lertu diala esan digo. Esan dugu, Unai Txapeztegian bere garaian profesional izan zen Unai Apeztegiaren semea dela, barrokan da. Unai semea gurtzera, gaur egun Baikorekin intendentzia lanetan ari dena. Epaiak daika lau pelotariei, pelotarien orkezpena egiteko. Ara, begira. Pepe Gabarrek idazten digu, un saludo desde Montijo.
Eskerrik asko, Pepe Gabarri begira da bilen. Beste batek, eman aldiz zoragarria, aupa ekipo. Pepe Gabarrik beste bat, Viva Montijo, Viva Extremadura. Ez da gaizki, zuk ondo dakizu, Xabier pelota jokatzen toki askotan ibilitakoa zerazu. Dagokan Asier Artegarik komentatzen nuen, Salamanca eta Soria eta Segovia eta ez dakinun da, bueno. Pelota dako azizia toki askotan dago, behirau Montijotik. Bai, zuk esan bezala toki askotan jokatzea tokatu zait sorte honez. Kilometro asko ine bai, baina netzako aberazgarrena izan dena da jende asko ezagutzea, eta ezagutzea ze afizio dagoen hemendik kanpoa ere. Eta hori da ona. Lasai, orain honek, esan diko bezala Montijotik ari dela partida ikusten, zuek ere, lasai. Nahi baldin mezu zerbait komentatu, batemat animatu edo goraberaren bate komentatu edo galdetu nahi zuena, pelotin aurkezpena. Aingeru de la Fuente. Hau ere artista, Antxona Pesetxe bezala, baina batut da beste gaizki ibili iren hemen gauzako bakarrean. Atorra biakoa. Jonan Peñalver, hemen etzi urterekin. Aurrera Tolosa klubekoa, 18 urte ditu, bera da, Unai Amiano. 18 nik emeretzin euskan. Beste historiko bat. Antigoan zema torneo jokatu da ditu Iñaki Goikoetxeak. Pentsatzen ari nintzen datorren astean 3 partidu jokatu behar nesken partiduak ere tarteko. Gaur orain 8 eta lorena dira. Ilunduta esango dugu, ateratzeko arriskoa daukagu. Sake Agorri. Aingeru de la Fuente nintzazake. Hau ere Asperekin ja urteetan, horreko ontzat sinatu zuela. Hor da Aingeru. Aurreko partidan izan dugun Aingeruk, irabazi egin du, Garnabala, bigarren partidan beste Aingeru. Kronometroa abian jartzeragoaz, esan dut, txapelketako partidurik luzen aurreko izan dela 46 minuturekin. Da 46 minutu baina intensoak, hemen oso atxeak gutxi hartzen da, Xabier. Bai. Eta tanda bukatu orduko beste azten da. Bai, hori da, lehen komentatu duen bezala garai batean deskanso luzeoiek eta gaur egun bukatuta dago. Eta asko antzematen da, partidua gogortzeko garaian nintzat, asko nabaritzen da bai. Bueno, sakez lehen egin du, Aingeru de la Fuentek. Pesetxearen erantzuna, gora joan da. Beti goiko koltsoira esaten ditu gara, baina hemen koltsoirik ez dago, zarera edo, non tokira. Ezker bolea Zamianok erantzun du. De la Fuentek atzeratu. Pesetxea bosterritik ondo. Txokoan, ederra de la Fuente. Zoragarri utzitakoa. Azte abiadurarekin tanta joan den eta bukatu ere garbizokan zegin izuen da txokoan bukatu du, bita utz. Orden gero. Abiada zoteratako sakea, Pesetxeak erantzun. Gutzi de la Fuentek. Ezkerrez Peñalver. Atzera Amiano. Peñalberrek ezkerrez, airez utx. Bat eta bi. Datorren astean, nobedadea da, nobedadea da. Baldin eta 21 banda egiten baldin badute, partida 23 da. Ezin da tanto batean leharik emukatu. Eta 22 egiten baldin badute, 24 da. Eta 23 egiten baldin badute, 25 da tarra bukatzen dago. Eta herri alzartzen garrizkoa genuke. Ezker Zamianoren pelotaka da. De la Fuente jaso. Pesetxeak eskatu. Zabaletik atzeratu. Botiboleaz. Ondo Peñalver. Amianok atzeratu. Peñalberrek ezker boleaz. Ailegatu da pelota. Amianok atzera. Boleaz de la Fuente. Pesetxeak ezkerrez atzeratu. Peñalberrek eskubinez. Amianok. Irutik indartzu Zabalera.
Biparetako airez Aingeruk. Txokara Mianok, ezkerrez jaso De La Fuentek. Apesetxeak atzeratu. Boleaz De La Fuente. Bera. Barkamen askatu dio bere lagunari, lagunaren zegoenik goleatzelako. Baina De La Fuente galdu duen pelota da. Eta lehenengo berdinketa, bina. Bai, laguntzeko asmoz sartu da, baina etxai eskuan berrizela sartu eta txapapeka. Sake Amianok. Ezkerrez Peñalver. Apesetxeak ezkerrez. Kantxa ardian pelota. Bosterretik Peñalberrek. Apesetxeak eskubinez. Aingeru De La Fuentek, lauterretik. Apesetxeak bostetik eman. Zabalera Aingeruk. Ezkerrez Amianok. De La Fuentek ezkerrez. Airez. Apesetxeak atzeratu. Errebotera da pelota. Errebote baino lehenago botigoleaz. Emamai Peñalberrek. Ez du eraman. Apesetxeari apuntatzen digun tantoa da. 3-2. 2 eta huts galtzen hasi gira, irabazen ari gira 3-2. Bai, eta lehen esan diazuna, datorren astean 21 bana izan ezkero partida luzatu egiten dela. Lehen urtean ere hori jarri zen, baina ez zen dela gertatu. Vale, nahi, esatera ni joan, txapelketaz kanpo bai egin izan du deula, festetako partidun batzuetan edo, baina txapelketan ez inoiz tokatu. Hemen zerbait berria jartzea dela egin da, hori askotan badakizu, bueno, hemen bertan pasatu zen lehenengo egunean, oinaz Bengoetxea Zaralegi koka eta ulate zirenean, berek esan zuten ez, zugarladak esan zuten, a 25? Oida. Hemen esan zen a 25? Bueno, ala jartzen, egita bostera. Apesetxearen pelotaka da. Peñalver. Apesetxea bostetik. Ezkarrez De La Fuentek indartsu Zabalera, kanbora. Gurutzatu egia. De La Fuentek galdu duen bigarren pelota. Eta Xavier, 5-8 partziala. Bai, Bi eta galtzen hasi bai, eta irabazen ari da 5-2. Oso urrutira etorri dela esango nuke, hori atzelarientzako egoki goizala, baina nik uste launtzearen nahi dela pixka bat. Ara, Amianoren ezkerkada, aparta arrebotean sartu, ezkerrez Peñalberrek eraman, txokoan, eta hori megira, atzelaria bera aurrera joan, eraman beste aukera bat, txokotik Zabalera ez du onda Peñalberrek. De La Fuente atzelari dago, bostetik eman, Zabalean bote, Amianoren pelotaka oso nazian dijoa tantoa. Laudak ere postu saltatu da bilira, Zabalera moztu Amianok, De La Fuente jaso. Apesetxeak ezkerrez, txapa gainan utzi, jaso De La Fuente arazoak Apesetxearen zat, eraman boleaz. De La Fuente Zabalera, ezkerra irez Amianok, ezkerrez boleaz Peñalver, hau da ritmoa. Apesetxeak atzeratu, ezkerrez Otarrabiakoak, ezkerrez indertsu Amiano errebote dijoa ere, oso ondo, dotore eramandu gainera Peñalberrek. Amianok hau ere atzeratu, boleaz Peñalver. Apesetxearen pelotaka da. Errebotera. Peñalberrek boleaz ezin, oso tantoko gorra, 6-2. Erritmo bizian jokatu du, tanto hau, eta gehien bat aipatzekoa Peñalberrek boti boleaz, eta boleaz baita ere ezkerrez duen konfiantza hori, Bai, harritut dutzen hau. Sake Amianok, 6-2. Gorrien bitantoak biak De La Fuentek egin ditu, atzera Sake Amianok, ezkerrez erantzun Peñalberrek, ezkerrez Amianoren pelotaka da, Peñalberrek Zabalera, Amianok irutik, ondo, ezkerrez Peñalber, ezkerrez Apesetxeak, atzera De La Fuentek, Apesetxeak eraman, ezkerrez De La Fuentek, boleaz Apesetxeak ezin. Ezin azkartxo esan denik, sartu behar du pelota horrek ez da sartu. 3-6. Xavier. Bai, esango nuke Aingeru erritmo berezia sartzen diola joku bai, eta Amianok ere ezker eskuin pelota oso urruti jartzen duela frontisetikan. Sake Aingeru De La Fuenteren zat. Hor da horieko pelotaria, sake atera du. Ezker boleaz Amianok oso ondo erantzun.
Atzera De La Fuente, bolea Zantxona Apesetxeak. De La Fuente irutegitik, edarra pelotaka da. Bolea Apesetxeak. Zabalera De La Fuente. Kaso Amianok. Peñalver, eskuminez. Zeitarritik Apesetxea. Ezkerrez Peñalver. Apesetxea. Eskuinez Engeruk. Apesetxeak atzeratu. Apesetxeak arrimaldutako azkerrez atera. De La Fuente lautik. Boleaz Apesetxea. Txokoan De La Fuentek atzeratu Amianok. Peñalver ezkerrez. Apesetxea jaso. Errebotuko zulu ondutik Peñalberrek eraman. Amianoren ezkerka da. De La Fuentek ezkerrez airez eraman. Amianok beste aukera bat. Txokoan. De La Fuente jaso indartsu atzean zabalen jarri. Apesetxeak eraman. Ezkerrez Peñalber txokoan. Ezkerrez txokora Amianok. Ezkerrez De La Fuente jaso zabalera. Apesetxea boleaz txokora. De La Fuente zabalera. Zalantza doka, barruan izango zen edo ez. Amiano egin sortu da. Peñalber atzeratuz. De La Fuentek Apesetxeak ezkerrez tratu hartzen ari eratantu ondan lau pelotariak. Atzera De La Fuentek Apesetxeak eraman. Eraman. De La Fuentek zabalera. Apesetxeak eraman. De La Fuentek airez. Airez Amianok. Peñalber. Bolea Amiano. Ezker Zaingeru zabalera. Amianok zabaleti zabalera jokatu. Atzera De La Fuentek. Apesetxeak zeitik. Biparetako airez De La Fuentek. Ara, dejado zabalerakin Amianok. Jaso De La Fuentek hau da tantoa. Biparetok Apesetxeak. Tantoan hasian. Atzelariak aurrean biak. Atzera De La Fuente. Amiano barkatu. Ezker bolea zeraman Peñalberrek. Txokora ara zabalen. Bueno. Sotamanoz Peñalber. Zer da hau, Apesetxeak atzeratu. Bolea Zaingeru. Ezker Apesetxeak. Alako abiadurarekin dijoa. Tantoa kontatzeko ere. Arazoa dituzu da. Aingeru De La Fuente giruteritik. Jo pelotaka da atzera. Ezker Zantxon. Biparetakoa De La Fuentek antzeman dio, oiateka, ai. Ekatuta. Antzeman dio, unaik zegin egin baina ezin jaso. Haze, tanto jogatu dena. Oso gogorra. Ederra, Bai. Tanto ederra eta oso gogorra. Lauta zei. Ikusi indio, jokaldia. Bai. Nik uste ordurako nekatu da zegoela. Azeena pelotarientzat. Guk babesleak gogoratzeko aprobetxatuko duguna. Antigoko tabernak. Bezeroa ditugu. Gure haien bezero izaten gara, baina haiek ere gureak badira torneorako. Jose Mari Taberna, Platero, Antigoko bodegoia, Danena, Gasteiz, ja altxatu da Atxona Apesetxeak antxarako, Trikuarri, Ñan, Bendaberri, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Bendaberri, Campus eta Zirika. Kantxan dagoen bakarra Antxona Apesetxea. Eta genion, bikote biak, gautako partidu bakarra galduta dutela, eta beraz, irabazlea izango dela final ordietan eta galtzailea noski kanpoan. Irabazlea jakiteko horrein ditemur asko behar dugula. Bai, oendikan 4 eta 6 partidua eta nik uste aurregeneko partidua bezala haure luze xamarkongo dela. Bi bikoteak galdutakoan Fernández eta Fernández eta Oliva 24 ez. Zinen kontek izan zen hauek. Olatxe eta Azpiro zen. Tanta jokoan.
4-6. Antxona Apesetxeak. Ezkerrez Peñalver. Apesetxea bozetik. Izartu pelotare txapa gaina. De la Fuente mi paretako ederra. Santo. Antoni ikusten dut, pixkat gozakaik. Frontixan altura eman ezinik. Eta Aingeruk nola aprobetxatu duen. Efektu amateko. Eta 5-11. Ipareta bikain atera du. Biharkorako aldaketak ere badaude. Oso zaila dutenak Senar eta Laskozek da final erdirako txartela irabaztea. Hemen badaki baja bat dagoela, baina bueno, zein jokatuko den ez dakit. Senar Laskoz bikoteak final erditan egoteko 8an utzi behar dituzte kontrari. Hori oso zaila. Lehen beraiek 6an gatu zuten, baina oso zaila. Bai, eta frontoi honetan zailagoa. Ara! Aingeru la Fuente, que zuen pelotarrak ezertxo ere, berak ere segurunik tanto eginda ikusi du. Galdu egin du txapara txokoan 7-5. Bai, arriskuak hartzen nabila Aingeru eta arriskuak hartutakoan galtzeko aukera ere hortxe baten da. Ba, beste multzoan edo zer gauza gertaliteke. Gertaliteke bikote bat bi garaipenekin gelditzea, beste bat batekin, edo 3 bikotea garaipen manarekin gelditzea. Amiano txokan egindako tantoa. 8-5. Guztiz engainatu du. Efektua barrura eta Amiano sakera. Ezin, ia errebotean sartu dio Peñalberri pelota, 9-5. Sakez Amiano lortu duen bigarren tantoa. Zegatza daukana motilonek. Sakeari velozitate handia eman dio eta errebotera. 12 minutu ordu lordena partida hasi dela. Hau ere, etzen errebotatik urruti pelota. Ezkeraz Amianok atzeratu. Hau errebotera. Peñalberrek ezin. 10-5. Bai, mina handia eizai egiten erreboteko zulo hortan. Amiano batez ere altura oso ondo bilatu eta errebotea bilatuz. Zeake irundarraren zat. Meriotzi ez nahi Amianok. Peñalber. Amianoren ezker bolea zabalera jaso Aingeru de la Fuentek. Antxona Apesetxeak lauti zabalera de la Fuente jaso. Bere gorputza laurera boteaz baino bizko rotxatu da. De la Fuente lautik. Apesetxeak. Sotamanos de la Fuente. Apesetxeak bostardian. Ezkerrez Peñalber. Apesetxeak atzeratu. Atarrabiakoak. Goia baina barruan. Apesetxeak ezko binez. Airez. Aingeru de la Fuente. Errebot ondetik. Apesetxeak zabalera. De la Fuente txokoan moztu. Amianok atzeratu. Ezkerrez Peñalber. Entregatuz ahoko zuen okerok hau zuzanian hori. Honek atzeratu. Arazoa Peñalberrentzat. Ezkerrez eraman. Beste aukera. Ara. Biparetako honek bere ustez tantotzat jotzen zuen, baino txapazpira ezkerrazodako biparetakoa 7-10. 6-10 barkatu. Bai, aukera oso ona zuen, baino berak nahi baino baju egota zaio eta txapapira. Lehen esan dakoa, mezuren bat bidali nahi aldi bazue, partida ikusten ari zaratelako, ikusten ari zareten tokian, Montijotik jaso dugu, mezuren bat, hoi hartzoadetik ere bai, azpeitietik ere jaso ditugu, komentatu nahi duzuena, lasai. Batez ere interesatzaigu diozuenarekin batera, nun zaudeten, nundik ari zeraten partida ikusten. Sake Aingeru de la Fuenterentzat. 6-10. Ezkerrez Apesetxeak. De la Fuenteren pelotaka da. Apesetxeak ezkerrez. Ezkerrez Peñalber. Apesetxea lauteretik. 6-tuk ezkerrez Peñalber. Apesetxea aurrera doa. Peñalber bosteretik. Ezkerrez Amiano. Aingeru de la Fuente irutik. Apesetxeak. Zabalera moztu. Jaso Aingeru de la Fuentek. Antxona Apesetxeak. Aingeru
Txokora, ez dakit hori egire izuen, Zabala segurunik botan izuen, baina Txokora atera zaio. Airez Amianok, Airez, Zabalera orain Amianok, bildu Aingeru de la Fuentek, apetetzia Txokora, ezkerrez paso de la Fuentek, bolea zapezetxea Zabalera, azetan atera zaion. Bai, gorputzera sartu zaio, eta boti boleaz, ze atera du. Bai. 11-6. Hemen errepikapena. Laugarren kuadrotik boti boleaz Zabalera. Zuen asko falta kanpora joteko ere. Eta tanto. 11-6. Bost tantoren errenta. Zenbakiak errepasatzeko aukera. Partidoa hasi dela 18 minutu. Eta estadistiketan aurrelariak Aingeru de la Fuentek egindako 4, galdutako 3. Amianok egindako 4, horietatik 2 sakez, galdutako 2. Eta atzelarietan Peñalberrek ez du tantorek egin 2 galdu ditu. Eta Antxona Pezetxeak 2 tanto egin ditu, azkena hause. Laugarren kuadrotik boti goleaz Zabalera bota duena. Eta bikote irabazlea final erdietara. Galtzaia kanpora. Baina ez dute jakingo bihar arte zeinen kontra duten final erdietako. Errepasatzerana pasatu berri diatena eta esango gizuet ze aldaketa dauzkagun biharko. A ber, Gabirondoren ordez Arroita, Senarren ordez Etxaniz, eta Jon Laskozen ordez Markel Gartzia. Eta hori maila bakoitzaren seger 6 bikote daudela. Zu torri zaite jartzu 12 bikoterekin eta azkenako sekulako burua ustea. Bai. Batetik ordezkoa bilatu behar da, bestetik titularra denaren pareko zu desango, bezala titularra izango litzakelako ere ura, baina tamainako bilatzea ere kosta egiten da. Bai, lehen komentatzen ongea bilok zenbat situazio bizitzen dian bai organizazio aldetik eta bai pelotari aldetik ere bai. Behin baino gehiotan tokatu izan zoit nire utzi nahien txapelketa bat ustea. Haze tanto egin du noen, Zabalera duta. Egin da Mozgarna. Eta hoxe, esaten nahi nintzana, oso erabaki zailak hartu behar izatea askotan, eta organizazio aldetik ere eskertzekoa da askotan egiten da lana, eta oso zaila beti, batzuk esan dezun bezala, pareko baten bat, edo, bueno, bintzat, eta gainera askotan Xabier da zukondu dakizu. Batzuk besteran jakinaraziko dizue, baina beste batzuk hartzaldeko ikuretan. Egunean bertan. Zerrek pasatu zaio delako, etxeko narbaiti edo kalentar utzulako, ez dakit zer pasatu zaizulako, ba. Edo zer gauza tokatu leike, eta meritu izugarria dutela esango nuke organizaziokoek bai txapelketa honetan eta aparte egiten diren txapelketa guztietan. Noski baiet. Ezkerrez Antxona Pezetxeak, partida 12-6. Ezkerrez Aingeru de la Fuente Zabalera. Unas Amianok. Ezkerrez Peñalber. Ezkerrez Zabalda Indertxo Amiano Boleaz Aingeru de la Fuente. Amiano Txokora de la Fuente jaso, barruan dute, kanpora. 13-6. Bai alde handia da, Xabier? Bai. Zazpi tantoko renta. Bai, esango nuke Amiano ezker horrekin zabalduz gina handia egiten nahi dula bain, eta hueko desente irikitzen nahi dela. Sake Amianok. 13-6. Barroan izango zen, hemenek faltari iruditu zaitetzula urruti, 14-6. Sake zegindako hirugarrena. Taldi beren asmatzen nahi da. Errepikapenean berizteri badagoen. Bai, zaila. Epaiak gu baina hobeto batez ere Mikel Arroyo marra bertan dagoena. Sake atera du Amianok, Peñalberrek ezkerrez erantzun. Amianok ezkerrez Zabalera, de la Fuente ezin. 15-6. Bai, tabadoaz markagailuan. Esan bezala Amiano asmatzen nahi da. Konfiantza gehixokin errematean bila juten.
Eta gaur ere pilotalekoa dena bete. Saka Amianok atera du. Ezkeraz Peñalver. Amianok aukera boleaz txokoan, tanto. Ikaina. Egin duen bederatzi garna. Jokoan, Dago 6 eta Sakarekin 3. Ezkerbole horrekin ere konfiantza besintea du, Hor da Amiano. Erdi ateratako sakean. Peñalberrek. Botibole zeman. Amiano jaso. Engeru la fuente pelota bila. Laugarren kuadrotik. Hala. Amiano bolea zezin. Galdu 3. pelota. 7 eta 6. 6 eta 8ko partziala. Hortxe bukatu da hoien bolada. Eskatuko dugu Josu Artola kamerari, ber. Jendea enfokatzeri badagoen, jendea ikusi dezan. Armainatara begiratzeri baute dagoen. Ikus dadin. Pelota zanola daukagun hemen antiguan. Aingeru de la Fuente nezakea. Ezker Zantxona pesetxea jaso. Bolea Aingeru txokoan. Jaso Amianok. Beste aukera bat Aingeru, zabalera. Apesetxea jaso. Aingeru txokoan, txapa. Presaka. Bai. Ez askotan lagun nahi izaten presakako hori. Aukera hona zuen, baino txapara. Bai, jokutikan miskat kanpora daukate, urdinen joku klase horrek, eta berak ere parte hartu nahi, eta presakantxian, txapara gontzaio. 17 eta 7. Peñalver sake erantzun. Amianok, kantxa erdian. Aingeru la Fuenteren pelotaka da. Aperitxeak eraman. Aingeru beste aukera ez. Utzi Peñalberri. Honak askuinez. Boleaz apesetxea. De la Fuentek. Apesetxea boleaz. Aingeru de la Fuente txokoan. Biparetakoa. Unai Amianok ezkeraz jaso. Askuinez Peñalver. Amianok gora. Ezkerreman gora joan zaio pelota. Galdu duen laugarrena da. 8 eta 7. Indarka tira dio golpea hor, eta ezkerpaetan gora jontzaio. 25 minutu, neurketa hasi dela. Urdinei final erditarako 5 tanto falta. Gorri 14. Aingeru de la Fuente nezakea. Ezkerrez apesetxea. Eskuinez atzeratu Peñalberrek, apesetxeak eraman. Peñalber, ezkerrez, lauterretik. Apesetxea bostutik. Sotamano Aingeru. Ezkerrez, zairez. Amiano, jaso botera de la Fuentek. Antxona apesetxeak. Sotamano Aingeru. Ezkerrez, zairez, Amiano. De la Fuentek botera. Amiano biteritik txapagainan hartzi utzi, jaso de la Fuentek. Ezkerrez. Atzera, Amianok ezker bolea zeraman. Peñalberri zabalera moztu. Amianok, Aingeru zabaletik zabalera jokatu, jaso Amianok. Peñalber, lautik. Abezetxeak eskuinez. De la Fuente lautik atzeratu. Ezkerrez atxon. Peñalber. Ezkerrez abezetxea. Bostean Peñalber. Bostertik, zabalera. Apesetxeak jaso Aingeru de la Fuentek. Apesetxeak, utx. Ez zuema pelota horrek ezarre. Eskuinez zakaiz dabil. Ezkerrez hor baztertutako pelotak eta bikain zabaltzen ditu, batez ere hor. Ezkeneko pelota zonetan. Apesetxeak aldu den lehenengo pelota. Eskuinez dabil, gozakaitz. 9 eta 7. Antxon ez da normalean pelota asko galtzen duen pelotaria. Zake Aingeru, gairez erantzun Amianok. Laugarren kuadrada da Aingeru. Lan osko egiten ari da. Lagunari asko ari zaio laguntzen. Ezkerrez Amianok, ui! Barruan.
Peñalberrek ezkerrez atzera. Apezitzea bostaretik jaso. Bolea Zaingeru. Ezkerrez Amiano. Peñalber, 6 kuadrotik ezin. Hemen 8 eta 9. Bikote sendo osatzen nahi dela esango nuke. Bai, gaur oso nori. Zaingeruk parte hartu nahi du. Zuten oso gaizki eritu zilet, eta gaur beste bikote bat ikusten dugu. Zake Amianoren zat. Ezkerrez erantzun du Peñalberre sakea, eta orain erreboteatuz eskuinez eraman txokoan. Ara, eta aukerakoa Amiano galdu. Aingeru atzen zeukan zai. 10 eta 18. Ondo txapara montzaio. Pelota aldatzera datoz gorriak, Aingeru de la Fuente eta Jonan Peñalber. Mikel Txaperenak adierazten du, bi zenbaki duen pelota dela. Atxeen txiki bat pelotarien zat. Hor daukazue plan hortan, armailak nola dauzkagoen, antiguan. Ondo hornitu da. Uda dakarren bezala kolore askotako arroparekin. Eta dain guztietako jendea. Gaztea bezala gaztea aztena ere. Mantentzen du Antiguoko frontaiako hendik, Nola? Mantentzen du Antiguoko frontaiako hendik, Jende erakartzeko... Gero Xavier, haintoki edarran dago, ni beti izaten pelotaleko itxiak ere oso ondo dago. Baina askotan ate bat pasatu behar izate hori, hemen muturra sartzen duzu dago partida barrura, noak? Bai. Edo kanpoan zabitzeko soinu entzuten duzu da barrura. Eta bestean gehiago pasatzen da. Bai. 10 eta 18. Irabazlea final erdietara, Galtzaiaren zat, bukatu da txapelketa. Zaka Aingeru de la Fuente. Erdi atera du. Apezitzeak erantzun. De la Fuente girutarritik. Apezitzea, zeitek aso. Utzi de la Fuente Peñalberri. Honek azkarrez. Apezitzea bostarritik. Peñalberrek ezkerrez. Apezitzea jaso. Boleaz de la Fuente. Ezkerrez Amianok. Boleaz ezin Peñalberre. Amianok egin duen 10 garrana. 19 eta 10. Bai, koska handi xamarra markagailun. Hasieran ematen zuen partidua izaten gozala. Baina gero urdinak esango dute beste martxa bat sartu duela eta abantaila desentea lortu duela. Sakatea du Amianok. Ara. Errebotatu zaka eraman. Beste pelota bat Amianok atzera, boleaz ezin. Peñalberrek. 30. Ordu erdia pasatu xe partiduak. 31 minutu dorentzo. Zaka Amianok. Ezkerrez Peñalberrek erantzun. Amiano irundarrak pelota loratu atzera, bolea zeraman Peñalberrek txokoan orain Amianok. Ezkerrez Peñalberrek hau ere erantzun txokora. Amianok atzeratu. Peñalber boleaz. Zabalera Amianok, jaso Aingeru de la Fuentek. Apezitzea lautarretik. Boleaz Aingeru. Ezkerrez Amiano. Ezkerrez ezeitik Peñalber. Añona apezitzea lautik. Zeiterritik. Peñalberrek. Unai Amianok atzeratu. Ezkerrez Peñalber. Ezkerrez Antxona apezitzea. Txokoan moztu du. Aingeru de la Fuentek. Tanto. Amaika eta hogei.
Bueno, segurunik sare sozialetan sartzen baldin bazarete gero, biharko partidak hor azalduko zaizkigu. Ze egon diren aldaketekin ez naiz hau sortzen esatera ze partidu jokatuko den. Aldaketa dagoelako. Baina adibidez, izateko ziren Irribarria Gabirondo Lizeaga Beloki hortan ez zetuzte Gabirondorekin dago aldaketa. Gero Alberdi Lizeaga Senar Laskoz, hoi ziren izatekoak. Baina arne, aldaketa dengo direlako. Sakea ingeru dela fuentek. Paso apesetxea sakea. Ezkerrez Peñalver. Ezkerrez apesetxea. Ezkerrez Peñalver. Unai Amianok azeratu. Peñalberrek ezker bolea zeraman. Amianok ezkerrez inertzu atzera. Erreboteatuz, Peñalberrek eraman. Nola eskertzen duen jendeak. Ara, gora, zapaira. Eman dizkio batelak. Nola eskertzen duen jendeak, errebotetik hartzen dutenean pelota. Bai. Ez gaudu dituta. Pelota klase hori ikusten, pelotazo klase hori ikusten, eta ez da batere erresa. Pelota hauekin erreboteatzea, eta badira pelotari batzuk artistak erreboteatzen. 12 Sake de la Fuente. Erdi atera duena. Apezitxeak erantzun. Peñalver bostetik, ondo. Laukuetetik bajuen da bilena bera. Nahi Amianok atzeratu. Eta lan asko ari da gaur hartzen atarrebiako hori bai. Amianok pelota asko jarri da atzean, da apezitxeak ere bai, hau bezala. Peñalberrek ezker bolea zeraman. Amianok hau ere atzera, Aingeru de la Fuente moztu. Apezitxea horrela dator, pelota atzeratuz. Peñalberrek boti boleaz, ezkerrez zeraman. Unai Amianok txokoa, Aingeru de la Fuente jaso. Partidua 12 eta 20 daukagu. Gorriak 12 urdinako 20. Ezkerrez Peñalver. Apezitxearen pelotak adatzera. Ezkerrez Peñalver. Ezkerrez apezitxeak. Peñalver. Kuñu zeraman. Amianok atzeratu Zabalean pelotan. Peñalberrek atzeratu. Gorriak 12, urdinako 20. Aingeru, 5. kuadroan pelota bila. Apezitxeak atzera. Aspaldi horretu da Aingeru. Lagundu beharra daukala gaur bereak eta bestearenak ekin behar dituela. Lan asko Peñalberrentzako. Peñalberrek gora. 21. 21 eta 12. Aingeru ere iga saiatzen. Laguntzen, baino oso urruti da. Unai Amiano Antxon Apezitxeak 21. Aingeru de la Fuente, Peñalberrek 12. Azken sakea Unai Amianoren zakorda. Sake atera. Ezkerrez Peñalberrek, eta bokatu da partida. 22 eta 12. Sakearekin lautanto. 22 eta 12. Sakearekin lautanto. Partiduak 30 minutu iraupena. Estadistikak errepasatuz Aingeru de la Fuentek egindako 5, horietako bat sakez 4 pelota galdu. Peñalberrek tantorik ez ekin 5 galdu. Unai Amianok egindakoak 11 horietetik sakarekin 4. 6 pelota galdu eta Antxon Apezitxeak 2 tanto egin ditu eta bat galdu. Bueno, Xavier, zuk esan bidezu da partidotatik ez azpimarratu behar duzu. Bai, nik uste lehen esan duen bezala, Urdinek beste martxa bat sartu duela, horreztakit 7 eta 4 edo zema jundian, eta beste martxa bat sartu Urdinek. 6 eta 2, eta gero ja 10 eta 5. Eta hortik ja nik uste mina handien duela atzen batez ere, eta Peñalberri partidu asko zaindu zaiola. Naizta De la Fuente saiatu dan laguntzen, bere atzelariari, gaurkoan ezin izan du. Xabi Urbieta eskerrik asko. Azatzen duen bezala datuzen egunetan ondo, eta bestela, telebistetik alduzunen jarraitu. Oso ondo. Eskerrik asko da, zabertuta nahi zatzeko datzen egoten. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, eguneko eguna eman behar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Bultza, beka! Ixo, hemen nerea gaitza. Oso ondo! Bultza! Hori! Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Esker asko. Jendeak komentatzen zuen, ze partidua jokatu den Unai Hemenok eta zuk esan digazu, ez da bai beste jokatu, nola ez ez? Bueno, gogokin etorri naiz, eta banekin partido nahi merko genula, baintonek eta bainik, eta generalen guztua, bino, bueno, gauzen bate korregitzeko, eta oire seinale hona, bino, bueno, bai, bozi, generalen. Lehenengo partidarekin konparatuz, behintzat gaur beste maila bat eman dazue. Bai, ja beste tentsio bat egin bai, ze gaur banekin galdu ezkeo ja etxeak jute ginala, eta bai, jarrera hona egin etorri gara, eta gauzak egon dute dira, así que, guztua da. Garbi zeneukaten partidu atzean zegoela, ez da? Peñalver zigortu, aingeru berak ere etorri bezan du 5. kuadroraino, baina garbi zeneukaten estrategia atzean. Bai, Peñalver, ni uste ez dala gaizki hili, bino lan zaiak eukitu egia esan, eta frontoientan gaina atzelari bilatu da, min bastante eta aurren aukera gehiago, eta bueno, bino, atzen normalen dita mina. Bueno, nahi, objetiba, bete da, ja, final herritzen zaudete. Orain biharko guneren zai egon behar jakiteko kontrolioan. Bai, lehenengo partidua txarren genuen, eta hor pixka dudakin, bino, behintzat lortu dugu emaitza, importantena zala, eta bain semifinaleta tope. Zorionak. Esker asko. Bueno, Antxona Pezetxea, zorionak. Esker asko. Unairi komentatzen nion, gaur beste bikote bat ematen zen duten, hala izan zerate. Lehengo gunekoekin konparatuz, gaur beste bikote bat. Bai, bueno, lehengo gunen... Ezen zaila mejoratzea gura, ez da? Ez. Nik uste Antigon berari meritu gendu gabe, beste gasko jogatu zuten eta, minio Antigon jogatu den parti txarranatako bat izan duzela, bueno, gaur beste modu batera jogatu du. Unai gasko eman dio pilotari, tanto egin asko, eta bueno, dominatu indula iruditzen zit partidun parte handi baten, eta gaurtik antorria bentaja. Bukara bentaja handia, 10 tantoko aldea, baina zeratik nagusi izan zerate. Bai, bueno, nik uste Unai markatu la ritmoa partiduna, ez? Asko ematen dio, eta gaur, bueno, eman indio pilotari, gero tanto gebukatzeko asmatu indo, eta bueno, gero nik uste Peñalberrek nabaitzu zila eskuina ez zaukila ongi-ongire, eta bueno, pixo bere bilaionga, eta ongetezio. Bueno, datorren astean beste bi apezitxea bazareta, hemen, semifinaletan. Zu eta bainat, berriroko zutarrak etorri beharra daukate. Bai, ez dakit, egun berdinen jokatzen du noez, bai, bueno, egun berdinen jokatzen badu zeuro asko etorriko diala, eta difentetan jokatzen badu ere, tortzen ez diana, YouTube ezengo dia behira, eta bueno, goizutarrari frontoio asko gustatzen zite, desente seitzen diote, eta bueno, egia esan oso gustura totena. Fiestak eta ondo joan dira, ezta? Bai, oso ongi, nik uste mese pixotin izain diatela. Eskerrik asko. Venga. Bueno, Aingeru Belafuente, pena handia, lan asko egin duzu, ez bakarrik aurrean, etorri zera, lauter dira bostera, Peñalberri laguntzea, baina ez da posible izan. Bai, hortan saiatu naiz ez, Peñalberri laguntzen, baina baiek asko mandiote pelotari, oso atzean jartzen zuten pilota, eta bueno, ez zinezkoa izan da. Jende asko kotatzen zuen, esperantza bat zaukan zuekin txapelketarako, baina lehenengo gunean ez, gaur ere ez. Bai, gu eta esperantza ginen, baina ez da ondo atea, beste bi parejak hobeto jolastu dute, bi partiak, eta bueno, hurrengo urten abisatzen baduzue, saiatu gara berriz. Aingeru, nola dijoa udara? Pentsatu nahi dute, torneo askotan nabileko zerela, partidu askorekin ez da, nola dijoa? Bueno, asko ez dare, ez ditut partidu asko hartzen, Zumaian nahi nahiz joazten eta Antiguokoa, gero Lezokoa... Zumaian semifinaletan, ez da? Edo ja finalean? Finalean, bai. Hortziralen jogatu genuen eta irazi ginen, eta hortziralen... Finala, zein kontra daukazu, Beina eta Pezetxea eta Jon Laskozen kontra. Bai, beste partio bat, aste honetan, eta... Torneo importante hori ere. Etxabe denestiakoa, jendeak oso erantzun polita bat, ona, bai.
prestigio handikoa eta hortziralen gogoz joango gara bai. Oraindik Asperekin segitzen duzu, ez? Bai, entrenatzen. Udaran entrenamenturik ez, baino, edo gutxiago, baino. Udaran ez dut asko entrenatzen, pilotariek 1000 partio jolaz dituzte eta gutxi entrenatzen dute, da ez dut aukerarik, baino bestela klubekin. Azkarrik asko ingeru eta suerte, ostiralean Zumaian. Hala, ez asko. Jonan Peñalberre, Atarrabeiako pelotaria, Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, ez da posible izan. Ez, etorri naiz ilusioekin eta ongi jokatzeko gogoz, baino orain dela hilabete bat izan nuen eskual lesio bat eta etorri naiz konfiantzakin, ze uste nuen, naiz entrenamentuak egiten eta eskuarekin ongi eta berotzen ja hasi naiz nabaritzen pixka bat eta gero ez dut faiatu ere asko, baino disfrutatu ezinik eta pixka bat nola bultzaka pelotan. Eta gero, Amiano jokatu du ikaragarri eta soltatu du pila bat eta denak atzera, bota ditu. Zemalan egin behar den hemen, Amianok atzera, APS-etxeak atzera, errebotetik pelota atera, zemalan egin behar da. Bai, eta Amianorekin zaila, ze gusten diozu bat eta botatzen dizu paleta honetara bota egin babe kasi, osea que hurrengorako izan behar da. Eskerrik asko Jonan, eta animo. Bai, eskerrik asko. Gure aldetik, hauxe, gaur bukatzen dugu beste egunetan baino beranduago, onaino gaurkoa, eta bihar ja finalerdiak erabakitak geldituko dira. Komentatu dugu lehen, aldaketa badaudela, sare sozialen bidez erne egon, bestela baita ere, noski, biagorko egunkarietan, baina antigoko pelotazaleok.comen sartzen baldin bazarete, segurunik gaur bertan ja daudela jarrita biharkorako partiduak. Eta gero ja datorren astean, finalerdiak, eskerrik asko, bihar arte.